Eixo. Bideo hontan ikusiko dugu adimen artifiziala nola ibili informazioa bilatzeko garaian. Kasu hontan, automatizazio robotika industrialeko bigarrengo mailan, hirugarrengo erronkan, industri 4.0 erronkan, hor adibideak eta ipiniko ditugunak, izango dira horren ingurukoak. Ibiliko ditugun tresnak izango liake ChatGPT, Perplexity eta Claude. Bideo hontan ikusiko ditugun puntuan, izango liake lehenbizik zergatik erabili adimen artifiziala bilaketetan. Gero prompt egoki bat, on bat, nola egin da zergatik. Ondoren hiru tresna, ChatGPT, Perplexity eta Claude. Gero, danantzako fidagarritasuna eta informazioi nola kontrastatu eta azkenik amaierako atala o laburpena. Zergatikan erabili beharko ginuken adimen artifiziala bilaketetan. Bilaketak lehendikan askotan ditugu, landu deu, baina gehienian oain arte Google erabili izan deu, eta Googleek bilatzeu, idatzita dauen o inda dauen emaitzetan. Adimen artifizialeko tresnak ordia, informazioi ulertu eta egokitu o moldatu itegue gure beharretan. Hori, batetik, beste izango litzake, guk ze galdetzeion da nola galdetzeion. Zer da Node-RED galdetu? O nola konfiguratu dezeket Node-RED Industri 4.0 proiektu batean Raspberry Pi erabiliz? Galdera desberdina dira eta emaitzak desberdinak emango txikit. Eta hoxe, orokorrean, bilaketa azkarro eta testu ingurura egokituak, emango lizkiak adimen artifizialak, informazioa gu berdeun neurrira egokituta eta antolautakoa, eta hortikan abituta, idea eta adibide praktikoak sortzeko gaitasuna. Esan dugu orduan, garrantzituan prompt egoki bat. Eta prompta izangoa, guk idazte duen galdera edo agindua. Eta orokorrian, bere modu simplienean, 3 atal nabarmenduko genituzke. Ze testu inguru, zein dan gure testu ingurua, zein egoeretan zauden, da zertarako berdan informazioa. Gero, berdan horren deskribapena, zehaztasunez, eta bertan, zenbat eta zehatzago ipatzituten, nik nire kasuan ibiliko dituten teknologiak, irakasleak izan ditelako, ikusitelako erronkan, o danadalako, kasu honetan Node-RED, MQTT, PLCiak, eta azkenik, zela mota eo ze formatuta nahi deten. Adibidez, eskatu ezake, pausuan zerrenda, o laburpen tekniko bat, o adibide praktiko bat, hemen eukiko ginuke adibide bat, prompt baten adibide bat. Azaldu nola erabili dezakedan, Node-RED Industria 4.0 ingurune batean, datuak MQTT bidez bidaltzeko Raspberry Pi batetik. Eta eman, urratzeko gida bat. Hori litzake prompt bat. Hemen ordi egin dauna da, urrengo hontan, prompta atalez atal zehazten joan. Zehazten, Orduan, testu inguru bezala esan dugu. Automatizazio eta robotika industrialeko ikaslea naiz eta bigarren mailako 3. eta azken erronkan Industria 4.0 landu behar dugu. Zehaztasuna, marka desberdinetako automaten eta roboten datuak eskuratu gorde, landu eta erakutsi behar ditugu Node-RED, Raspberry Pi, MQTT eta Ubidotz edo ThingsBoard dashboardak erabiliz. Eta 3. Formatuaren eskaera, proiektu hau lantzeko eman beharreko pausuen zerrenda eta adibide praktikoak behar ditut. Orduan horrekin, 3 tresna ikusiko ditugu. Bat eta aurrenekoa, eta ziurrenik ezagunena, ChatGPT. Oso erabilgarria azalpen tekniko eta adibide praktikoa jasotzeko. Guk indako promptaz gain, ingen dezake. Sortu adibide bat, Node-RED proiekturako non sentsore baten datuak MQTT broker batera bidaltzen diren. Eta ChatGPTek adibide eta azalpenak emango izkigu.
garrantzitsua danakin, baina beti egiaztatzea informazio fidagarria den, adibidez dokumentazio ofiziala edo beste iturri batekin alderatuz. Eta kontrastatzeko, eman dian informazioa dokumentazio ofizialakin, horrek hau bibia, kontrastatu nezake. Orduan hemen, beten bilaketa izan da. Bueno, lehenbizi, ChatGPTen sartu naiz, eta gure bilaketetan tresnak desberdinak behintzat uste baldin bai, saio hasi gabe, inkognitoki lan egiten, naizta modu mugatuan izangoan, baino gomendatzea gure datuak ez sartzea. Orduan, tresnak uste egiten enean hori berko nuke. Hemen ikuste zuen saio hasi gabeak, etela. Hemen lehenbizik esan du. Azaldu nola erabili dezakedan Node-RED Industry 4.0 ingurune batean, datuak emakurete bidez bidaltzeko Raspberry Pi batetik. Eta, hemen azkar batean indit, helburua, Raspberry Pi prestatu, nola emerko nuken, instalatu Node-RED, bai? Gero, Node-REDen emekututen nodua nola gehitu, bai? Pauso desberdinak ematen nahi zait. Ikuske penatarailera nola egin, eta nola ebili, bai? Hemen aldiz, jarri jo promptez bezala, bigarren egin duten eskema hori, bai? Esan detena testu inguru, zehaztasuna eta formatuaren eskaera. Hemen dazkat inditen bilaketa, bai? Eta azkenik, eta adibide praktikoa, eta guzti hori. Bai? Eta hemen, zango jota azkena, sortu adibide bat Node-RED proiekturako non sentsore baten datuak emaikutete broker batera bidaltzen diren. Orduan, horren arabera ja ikusi berdetena da, emaitzetan ematen nahi zizkiten gauzak nahiko zaizkiten, atalen bat zabaldu nahi deten, eta orduan esan duen bezala prompt hortan jarraitu berdeu luzatzen. Bai? Vale. Bigarrengo tresna izango litzake Perplexity. Bai? Eta bere abantaila nagusia iturrien erreferentziak emate ditula. Hemen proposatzen zaigun prompta da, zein dire Industry 4.0 ingurunetan gehien erabiltzen diren komunikazio protokoloa Raspberry Piarekin. Eta orduan, Perplexitik artikulu teknikoetan, Wikipediako sarreretan, web akademikoetan, bilatzeu eta bakoitzan estekak emateizkigu. Hola, fidagarritasuna eta gardentasuna indartzea. Eta oso egokila azken berri edo teknologia eguneratuak bilatzeko. Hemen eukiko ginuken handizkian informazio berdinak, bai? Azaldu nola erabili dezakedan, lehenbiziko prompta, eta hemen eman dizkit. Emaitzak, baina bakoitzak bai jartzeit zeiturritatik ematean, bai? Hemen da alde nagusia. MQTT broker bat konfiguratu. Hemen, ikusten. Ondoan iturria, irikin ezake. Eta horre eman dizkit pausuak. Bigarren prompta hau izan da. Antzeko zabetin dit. Baina hor ikusiko nuke, emaitzak gehiago gutxi jo zenekin gustatzen zaio. Eta gehien erabiltzen diren komunikazio protokoloak. Hemen ipintzizkit. Honen lehiko nuke bilaketak. Bai gila da zeran ez detela esan. Bilaketa iteko garaian, hemen jarri nezake bilaketa itian eten bakarri webgunean o akademikoki. Edo nadalako.
Gero, ze bilatzaile nahi duten, txertatu nahi duten dokumentoikan, eta bar. Bai? Bale. Horixe izango litzake. Eta azkenik, bai? Beste ikuspegi bat eukitzatekan, dokumentu luziak sartu eta gero beak txosten bat prestatzeko laburpena eta guzti hori, eta orokorrean informazioa bilatzeko ere erabilgarri. Baina, Clauden kasuan, nik ez lortu inkognitoak egitea, bai? Orduan hemen, sartuta dakan nire erabiltzailea, bai? Orduan, azaldu nola erabili dezake da, nodoret, Industria 4.0 aurreneko prontan, horren dit, berezea, bilaketa. Hau izan da bigarrena, bai? Eta, hau, eman dio dokumentu hau da, laburtu dokumentu hau. Eta hor eman dizkit beak nire dokumentuen laburpenak. Vale? Bueno, hori izango liak ibilituten bilatzaileak. Pero, fidagarritasuna eta egiaztapena. Hoxe, adimen artifizialian topatu eten, eman diten emaitza hortan, beti ez da egite absolutu ematen. Horretik ni nire ardura da informazioa egiaztatu eta kontrastatzea. Orduan, lehenbizi aurreneko izatea iturriak dauden tresnetan behitzia, Perplexity zuzenien emateitu. Beste tresnetan iturriak eskatzia. Gero, datuak dokumentazio ofizialakin konparatzea, eta aurreneko puntu horrekin lotuta, adimen artifizialai galdetzeko, zein iturri bilitun. Eta gero nik aztertu berko eta informazioi nik ulertzeten enean, beste tokitan ikusiten enean, egokile iruditzen zaiten. Bai? Orduan, lehen hain daun, horietan, datziko nioke informazio horriak eman mesedez. Markatu. Eta hemen bai. Vale. Orduan, oinarrizko dokumentazioan, esateit, ibilitula iturri hauek. MQTT, Raspberry, Node-RED, bai? Eta zen bideo eta guzti hori. Iturri hauek kontrastatu berko nituzke. Bai? Eta berdina esango nioke Claudei informazio iturriak eman mesedez. Vale. Hemen orduan ematen nahi zait. Bai. Nun informazioak non topatu ditun zea guztiak. Vale? Horrekin nik inberdetuen lanketa da informazioi kontrastatzea. Gazera batien eman dialakin. Labur bilduz, hiru tresna orkestu ditugu, ChatGPT azalpena eta adibide praktiko sortzeko, Perplexity bilaketa egiaztagarriak egiteko, informazio iturriak eskaintzen dituen bilaketak egiteko, Claude, baita ere ChatGPT antzeko, baina baita ere dokumentu teknikoak ulertuta laburtzeko. Eta esan dako, tresna hauek modu arduratsuan erabiliz,
informazio fidagarria lortuko dugu eta industria 4.0 erronka edo eta edozein informazio bilaketak hobetu lortuko ditugu. Eta hoxe, mila esker da animatu adimen artifizialekin esperimentatzera. Eta hemen dazkau, hemen aurkeztu ditugun erramintak. Nahiko ChatGPT, Perplexity edo Claude. Eskerrik asko. Eta